Haupa, urriaren 13, astelena, so arrasti politxe batzuentzat, eta egiz esan politxe da, baina oso epela, oso bero. Oso ziku dau, egiz esan, hemen dau bat, ja, miraritzat hartuko dugu. Ez dakit bakarra izango da, baina, bueno. Hortxe txikitsu bat, ez dakit hasiko dan, baina, bueno, bero negaz. Eta batzuetan, alaka sorpresak hartzen duzuz. Bueno, hau egiz esan, igualde zera nahiko heldute dau. Honi ondo dau, baina heldute, baina hau bai dala aurtengo ederrena. Eta gainera, bueno, claro, hemen aretsa dauz, zera be bai, gaztainek ez dakizen izango dan, eta, bueno, betxo, asko ez dauz, baina ederrak. Bueno, eta gauze da gorkoa. Egiz esan, hor txikibi ardi janda egon dizenak hartu dodaz, baina ardi janda egon dizena, eta egiz esan, ja azpitik apurbete, ustelduan zien egon diez, ez usteldute, harrik ez horrekin, baina, eta gero honek bize, baina ez da besterik. Eta atzo beste gauzatik ikusi nuen, baina gaur ja, aixi edabil, asko ziketu deu, eta gaina ikusten da, zean heldu diezan, ainarin. Oin arte ez da hori gertatu. Seinale txarra, eurik ez badakar. Venga ba, ondo izan.